Gaur hasi da Bilboko epaitegian Urtzi Martinez, Jon Tellezea, Aitor Fernandez eta Irantzu Ialdeberenen aurkako epaiketa. 40 urteko zigorra eskatu du fiskalak Martinez, Tellezea eta Fernandezentzat, ia 14 urte bakoitzarentzat. 2012ko martxoaren 29ko greba orokorrean Bilboko epaitegiaren ondoan gertatutako istiluetan parte hartu zutelakoan. Eraikina zaintzen ari ziren ertzainei, ke ontziak jaurtitzea eta bi polizia zauritzea egotzi diete. Ialdebere adingabia zen orduan eta beste prozedura batean epaituko dute. 100 lagun bildu dira epaitegi aurrean auzia zalatzeko. Azteko ez genukela hemen egon beharko, ez da epaiketa etzela egin behar. Gainera, fiskalaren eskaera izugarria handia da, eskatzen du hiru gazte hauentzat 14 urteko zigor, espetxe zigorra, eta laugarren batentzat hemen ez dagona, zeren eta egun hartan adinez txikia zen, horrentzat eskatuko dute 18 hilabeteko lan soziala egitea. Eta orduan gu ona etorri gara esatera epaiketa hau bertan bera utzi behar dela, edo gutxienez absoluzioa eman behartzaiela. Epaiketa gizarte mugimenduen aurkako errepresio neurri gizara hartu dute hainbat eragile eta mugimendeo sozialek. Borroka soziala kriminalizatzeko eta indargabetzeko. Mugimendu asko dago eta gehiago egon behar du beste eredu sozial eta ekonomikoa nahi baldin badugu eta nahi dugu eraldatu nahi dugu gizarte hau. Eta benetan pentsatzen dugu honen atzean dagoen saiakera horixe da, ez da gazte hauek zigortzea eta nolabait orokorrean bildurtzea edo desaktibatzea egon daiteken mugimendu hori. Horregatik sentitzen dugu elkartasuna haiekiko nola ez, baina sentitzen dugu ere gure burua mehatxupean nolabait adierazteko ez. Bihar epaiketa jarraituko du eta elkartaratzea deitu dute Buenos Aires kaleko epaitegiaren aurrean.